Zaintza eredua eraldatu den aldatzeko, hori aldarrikatuko du Euskal Herriko mugimendu feministak datorren asteazkenean martxoaren 8ko mobilizazioetan. Hoi bezala, manifestazioak egingo dituzte Euskal Herriko auzo, herri eta hiriburu gehienetan. Egungo zaintza sistema eraldatzera deitu dute mugimendu feministako kideek. Adierazi dute, Hego Euskal Herrian EAJ, PSN, Nafarroako enpresarien elkartea eta Confebask direla sistema horren arduradun nagusiak eta zaintzaren beharrak merkantilizatzea, privatizatzea eta horiekin espekulatzea egotzi diete. Salatu dute gainera, sistema horren barruan emakumeen bizkar jartzen direla zaintza lanak. Gabon, emakumearen nazioarteko egunean protagonismo berezia izango dute gurean alor feminizatuetan lanean dabiltzan milaka emakumezko beharginek, hilabeteak daramatzatelako euren lan hitzarmenen berritzea eta KPIaren araberako soldatak lortzeko borrokan. Mugimendu feministak agerraldia egin du Goizonetan, Bilbon, asteazkeneko mobilizazioak iragartzeko. Aiara Durreta. Martxoak 8an zaintza lanak erdigunean jarriko ditu mugimendu feministak, zehazki emakumeen aurkako indarkeriaren ardatzetako bat. Sektore feministotako milaka emakumezko protagonistak izango dira 8an, besteak beste, adineko egoitzako langileak, Osakidetzako garbitzaileak edo etxez-etxeko laguntza sektoreko beharginak. Izan ere, egun, sektore maskulinizatu eta feminizatuen arteko soldata arrakala 80%era iriz daiteke eta zaintza sektorea guztiz feminizatua da. Hala, mugimendu feministak zaintza eredua eraldatzeko dena dagoela aldatzeko aldarrikatuko du. Bestalde, Jaurlaritzako Lain Sailburu Idoia Mendiak berriki egin duen proposamenaren inguruan, hau da, 2024ko martxoak 8 jai egun izatea, mugimendu feministak dio momentuz M8 borrokatzeko eguna dela eta ez ospatzeko. 1976ko martxoaren 3an langileak San Francisco elizan bildu ziren Gasteizen. Kanpoaldean Espainiako polizia armatua itxaroten zegoen, biltzarra ez egiteko asmoarekin polizia armatuak langileen kontra jo zuen, izan ere 5 langilera hil zituen. Pedro María Martínez Ocio, Francisco Aznar, Romualdo Barroso, Jose Castillo eta Bienvenido Pereda. Eta Basaurin eta Tarragonan egun batzuk geroago hildako Juan Gabriel Rodrigo eta Vicente Anton langilei omenaldia egin zieten martxoaren 3an Zaramaga auzoan eraikitako monolitoan. Goizean sindikatuak bertaratu ziren. Beharrezkoa da zentzu horretan memoria kolektibo hori ez galtzea, memoria kolektibo hori gogoratu eta indartzea. Baina gaur 57 urte beranduago hemen gaude, ez dute lortu, eta langile borrokaren eta langile antolakuntzaren garrantzia baino begi bistago gelditzen da. Eta kulturarloan udalbitzak bigarren aldiz ondu du Geuretik sortuak programa eta baditu aurtengo parte hartzaileak euskaraz sortutako literatura, komikigintza, zinemagintza eta antzerkia sustatzea du helburu proiektuak. Udalgintza eta zera artearen zen atea irikiko edo irikitzen duen udalgintza.
Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Zehazten doaz, Euskal Herriko hiriburuetako martxoaren 8ko manifestazioen orduak eta lekuak. Martxoaren 8aren atarian mugimendu feministak agerraldia egin du asteazkeneko mobilizazioak iragartzeko hemen Bilbon. Guk argi daukagu, alde batetik mugimendu feministarik gabe ezin dela inolako ez da instituzionalizaziorik, ez da legegintzarik egin, mugimendu feministaren lanketa horretaz apropiatzen direnetatik gu erabate aldentzen garela, eta bueno, debate ezberdinen inguruan guk argi daukagu beste justizia feminista baten alde egiten dugula, urte askotan egin dugula horren inguruko erreibindikazioa, horren inguruko hausnarketa, kalera urten galera, eta zentzu horretan guzti hori kontutan hartzen ez duen instituzioekin bat ez gatorrela. Horretatik aparte, guk argi utzi ditugu zeintzu diren gure aldarrikapenak, eta beraz, eztabaida irrelevantetan ez gara jauziko, guretzako aurtonez, bada zaintzaren problematika erdigunean jartzeko unea, bai da eraldaketa sozialerako bidea eraikitzeko unea, eta guretzako feminismoa eta martxoaren 8 aldarrikatzeko eta borrokatzeko egun bat da, eta momentuz eta urte batzuetan ez da izango ospatzeko egun bat. Grebekin jarraiki zaintza lanak jarri ditu erdigunean mugimendu feministak, bada astebeteko greba abiatu dute Orozkoko Madres Mercenariaseko langileek, beharginek salatzen dute, euren lan baldintzak guztiz prekarioak izateaz gain, zuzendaritzak iragarri duela, enpresa itxiko duela, gaurtik igandera bitartean, egunero protestak egingo dituzte, eta lehenengo egunean Bizkaiko Foru Aldundiaren atarian elkartu dira. IPC-aren igoera, jardunaldia 1.648 ordukoa, eta batez ere existea, zentroa, zemojak badoaz, eta esan digute ez baduten bere negozioa, koketzen artean ipinita, erosten, beraiek joango direla, eta zentroa itxi egingo dela. Beste egunean matxar bat eukin genuen beraiekin, eta proposatu ziguten 1,85ko igoera bakarrik, eta oso gutxi dela iruditzen zaigu, lotxagarria. 73 emakume eta badaukagu zerrenda bat ja, 13 erabiltzaile kanpora doazela, beste zentru batzuetara eramango dituztela, eta beldurra daukagu, ze hori agian esan nahi du zentroa itxiko dutela, ze emakumeak ateratzen dabiz. Aldundiak beste alde batera begiratzen du, uste dugu berak lagundu behar digula, monjek hitzarmen bat daukatelako Foru Aldundiarekin, eta monjei dirua Foru Aldundiak ematen dio. Eta Ipar Euskal Herrian Macronen gobernuaren pentsioen erreformak bere bidea jarraitzen du Parisko batzar nagusietan. Dagoeneko senatariek pentsio sistemaren erreformaren lehen puntuak eztabaidatu eta onartu dituzte. Besteak beste, erretiro adina 62 urtetik 64 atzeratzea proposatu du Elisabeth Born lehen ministroak, eta horrek haserrea piztu du herritarren artean. Parisko senatariek pentsio erreformaren lehen puntuak eztabaidatu eta onartu dituzte. Asteburuan Parisko batzar nazionalean eztabaida bizia izan da, baina senatariek erabakitzeke dituzte oraindik beste kapitulu giltzarri batzuk. Esaterako, erretiroa hartzeko adina 62 urtetik 64 pasatzea aldarrikatzen duen 7. artikulu hori. Edonola ere, martxoaren 12 arte luzatu daiteke auzia. Frantziako herritarrak baina pentsio erreformaren kontra kokatu dira. Urtarrilaren 19an protestak abiatu zituzten oso arrakastatsuak izan direnak eta indartuta jarraitzen dute halaber. Izan ere, herritarren 76ak gaitzesten du pentsio erreforma eta 71ak lanuzteen alde egin du. Bada, martxoaren 7ko berriro greba eguna deitu du intersindikalak eta barraldea eta frantziasoa geldiarazteko deia zabaldu dute sindikatuek. Eta Nafarroako enpresa publikoen langileen ordezkariek lan hitzarmen propio baten beharra aldarrikatu dute berriz ere. Euren lan baldintzak hobetuko dituen lan hitzarmen bat eskatzen dute, eta gaur Nafarroako parlamentuan egindako lansaio batean parte hartu dute alderdi politikoen babesaren bila. Nafarroako enpresa publikoen langileen ordezkariek lan hitzarmen propio baten beharra aldarrikatu dute berriz ere Iruñean.
Enpresa publikoetan, sektore pribatuko hitzarmen batenpean gaude, eta horrek arazoak sortzen ditu, ez delako ongi egokitzen gure beharretara eta gure enpresa publikoak bezala dugun izaerara. Bai, orduan, uste dugu hau ordenatzeko eta ongi funtzionatzeko dagoen moduriko berena badela hitzarmen propio bat sortzea. Euren lan baldintzak hobetuko dituen lan hitzarmen bat eskatzen dute, oinarrizko soldatak, aintzinikotasuna eta bar. Duela hilabete bat otsailaren 6an gauza bera aldarrikatzeko elkarretaratzea egin zuten parlamentuaren atean. Enpresa publikoa bagara asko, hemen Nafarroan, Nasertik, Egan, Intia, Trakasa, Nasubintza, etc. Bai. Nafarroako arlo publikoan bagara beste espaloi bat, bai? Gauza asko egiten ditugu, Nasubintza oso ezaguna da, Trakasa ezaguna da, Nasertik ere bai. Enpresa hauek guztia badaude Corporación Pública Empresarial de Navarra, de Navarraren menpe, bai. Zepeni helarazi diogu gure eskakizuna, baina ezetza jaso dugu eta horregatik mobilizazioei ekin diogu. Hitzarmen propioa lortzeko bidean sindikatuek azaldu dutenez, pasaden legegintzaldian lan mahai permanente baten promesa jaso zuten, baina ez da bete eta momentu honetan negoziazioa guztiz blokeatuta dagoela azaldu dute. Beraz, pasaden martxoaren 3an ostiralean 4 orduko lanuztea egin zuten enpresa publikoko langileek eta Nafarroako parlamentuan egindako lan saio batean parte hartu zuten alderdi politikoen babesaren bila. Osakidetzako garbiketako langileek mobilizazioekin jarraituko dutela iragarri du ELAK. Osakidetzaren eta enpresa pribatuen inmobilismoaren aurrean ELAK borrokarekin jarraituko duela esan du. Eta grebekin amaitzeko gehiengo sindikalak grebara deitu dituzte apirilaren 3an Nafarroako irakaskuntza publikoan aritzen diren 10.000 langileak. LAB, Steilas, Comisiones Obreras, ELA eta UGT sindikatuak agerraldi bateratua egin dute Iruñean eta bertan eman dute deialdiaren berri. Nafarroako gobernuak eta zehazki hezkuntza departamentuak otsailaren 15ko greban gure kolektiboak planteatutako aldarrikapenei inolako erantzunik eman ez dionez, LAB, Steilas, Comisiones, ELA eta UGT erakunde sindikalok Nafarroako hezkuntza publikoko irakasle guztiak beste grebagun batera deitzen ditugu apirilaren 3rako. Milaka pertsona bildu ziren martxoak 3aren 57. urteurreneko manifestazioan. Gasteizen antolatutako manifestazioan hainbat pertsonek sarraskiaren biktimentzako justizia eskatu dute eta gaur egungo baldintzen suntziketa salatu dute. Manifestazioak Gasteizko erdialdea zeharkatu zuen eta Mizeren kontzertuak amaiera eman zion. Bestalde ertzaintzak 2 gazte atxilotu zituen eta hainbat gazte identifikatu istiluak eragitea egotzita.
1976ko martxoaren 3an langileak San Francisco elizan bildu ziren. Kanpoaldean Espainiako polizia armatua itxaroten zegoen. Biltzarra ez egiteko asmoarekin polizia armatuak langileen kontra jo zuen. Izan ere, 5 langile erail zituen. Pedro María Martínez Ocio, Francisco Aznar, Romualdo Barroso, José Castillo eta Bienvenido Pereda, eta Basaurin eta Tarragonan egun batzuk geroago, hildako Juan Gabriel Rodrigo eta Vicente Anton langilei, omenaldia egin zieten martxoaren 3an, Zaramaga auzoan eraikitako monolitoan. Goizean sindikatuak bertaratu ziren. UGT, Komisiones Obreras eta LAB sindikatuek gaur egungo borrokak balioan jarri zituzten. Beharrezkoa da zentzu horretan memoria kolektibo hori ez galtzea, memoria kolektibo hori gogoratu eta indartzea. Baina gaur 57 urte beranduago hemen gaude, ez dute lortu, eta langile borrokaren eta langile antolakuntzaren garrantzia, baino begi bistago gelditzen da, ez? Bestalde, alderdi politikoak martxoak 3ko plazara hurbildu ziren. Lore eskaintza egin zuten eta EH Bilduk ekitaldia antolatu zuen. Izan ere, martxoak 3 elkarteak eta Memoria Gara plataformak parte hartu zuten. Baina ez dugu soka hori askatuko. Aurrera begira jarraituko dugu eta atzerantz tiraka. Gure eztarrietan lotuta geratu zen korapilo hori deslotzen jarraituko dugu. Arratzaldean berriz zela LAB, Steilas eta ESK sindikatuek antolatu zuten manifestazioa, martxoak 3 elkartearekin batera. Bizi baldintzen zuntziketaren aurka etorkizuna bermatzeko oraina borrokatzen leloa zuen manifestaziora milaka pertsona hurbildu ziren. Manifestazioak Gasteizko erdialdea zeharkatu zuen eta Maizeren kontzertuak amaiera eman zion Foru plazan. Zugeak gara abestia abestu zuen 1976ko Gasteizko greba prozesuan parte hartu zuten emakumeek omentzen duen kantuak hain zuzen ere. Bestalde, ertzaintzak 2 gazte atxilotu zituen mobilizazioen istiluak eragitea egotzita eta hainbat gazte identifikatu zituen. Gazte blokeak salatu duenez, gazteak Lakuako polizia etzera eraman zituzten eta ofiziozko den abokatua izendatzeko eskubidea urratu zieten. Berrogeita 7 urte pasadira Espainiako polizia armatuak Gasteizen 5 langile erail zituenetik. 1976ko martxoaren 3an langileak San Francisco elizan bildu ziren eta polizia armatuak haien kontra jo zuen. Egun batzuk geroago Basaurin eta Tarragonan gertatutakoa salatzeko mobilizazioak antolatu zituzten eta beste 2 langile erail zituen. Baina ez dugu soka hori askatuko. Aurrera begira jarraituko dugu eta atzerantz tiraka. Urte hurren honetan biktimek justizia eskatzen jarraitzen dute. Hala ere zenbait aurrera pauso eman dira azken urteotan, batez ere memoriagunea sortzeko prozesuan. Martxoak 3 elkarteak eta Memoria Gara plataformak balioan jarri dituzte elkarteek lortutako emaitzak. Izan ere, martxoaren 3a gaur egungo borrokak eta atzoko borrokak aldarrikatzeko eguna dela azpimarratu dute. Egian aurrera pausu itzelak eman dira, zeren eta kriminalizatuta izan dira langileak, izan ziren langileak hasieran, eta orain ja bertsio hori guztiz desmontatuta dago. Hasieratik Gasteizko herriak bazekien gertatutakoa, baina komunikabideetan beste realitate bat saltzen zen. Justizia, hor gaude, justizia unibertsalagatik borrokan, gertatutako erantzuleak epaitutak izan daitezen. Alde horretatik ez dugu emaitza handirik jaso, baina bai indarrez jarraitzen dugu borrokan jarraitzeko. Eta erreparazioa, hemen egitea lortu dugun memoriala izan daitekela, martxoak 3ko memoriala izan daitekela biktimak erreparatzeko tresna importantea. Eta memoriala hori aurrera ateratzea lortu dugu hemengo gizarte eragileei esker. Lehendik eta martxoaren 3ko elkarteak bazuen, ahalegin edo nahi hori, martxoaren 3ko San Francisco eliza honetan memoria zentro bat egoteko, ez? Orduan pentsatzen genuen elkartu ginen eta pentsatu genuen interesgarria izango zela
elkarte bat sortzea, batez ere problematika horri aurre egiteko. Lehenik eta behin, manifestu moduko bat idatzi genuen, zeinetan Gasteizko pertsona, eragile ezberdinak batu egin ziren, eta proiektu horri martxan jarri genuen 2018ko iraian. Azkenengo hilabetetako negoziazio prozesuan biktimok sentitu gara nahiko gaizki tratatuta. Zan beharra dago, naiz eta nahiko nekagarri esan prozesio honetan egotea, indarrak atera ditugula, aurrera jarraitzeko, presionatzen jarraitzeko, eta azkenik lortu dugula, eta guretzat izan dela garaipen bat, lortzea 2021 batean adostutako lankidetza hitzarmen hori aurrera eramatea. Martxoaren 3 ez dela enkapsulatuta geratu behar den data bat, askotan Gasteizen esate dugu badela Euskal Herritarron maiatzaren bata. Orduan baita ere uste dugu badela kaleratze ateratzeko momentu bat, ez bakarrik martxoaren 3 gertatutakoa oroitzeko, baizik eta baita ere gaur egungo lan baldintzegatik borrokatzeko. Gai zaldatuta berriz, asteburuan jasotakoekin jarraiki, presoak sakabanatzeko eta urruntzeko politika bukatzear den honetan, sare elkarteak fase berriari ekiteko prest dagoela adierazi du Astigarragan eginiko urteko batzarrean. Bien bitartean urrunketa bere amaierara iristen. Eta guk gure mezua eta iruditegia eguneratu, moldatu genuen. Aro bat itxi nahian eta berri bat irudikatu nahian. Aktibazioa eta harremanak beharrezkoak izango direla erakutsiz. Ikur berria lauezetara zabaltzen saiatu gara. Mapak kendu diogu, bai, baina geziei jarraitzen diogu. Honengatik eta askoz gehiagogatik, zorionak. Urte emankor eta paroa, bai presoen egoerari dagokionez, baina baita gure komunitateari dagokionez ere. Animo eta jarrai dezagun bidea eginez, denak etxean izan arte. Euskal presoen eta senideen saminaren memoria aldarrikatu dute Iruñean Xabier Reiren omenezko ekitaldian. Xabier Rei 2018an hil zen espetxean etxetik 1000 kilometrotara. 5 urte betetzear dira, baina haren oroimenak bizirik dira Iruñeko Donibane auzoan. Bestalde, Nafarroako gobernuak ezarritako murrizketen ondorioz, LGTBI+ komunitateari ematen zaion arreta zerbitzua mugatu beharko dela salatu dute 100 hiritarrek pasaden larunbatean Iruñean. Orain arte Katalingunek egiten zuen lana zen Nafarro osoan sentsibilizazioa, herriz herri udaletxeekin, kultur eragileekin, kulturretxeekin,
eskolekin lan bat egiten zuen eta hori dena bertan bera geratu da. Orain argi dugu hau izan dela zuek egin duen maniobra bat, Katalingorrik orain arte egin duen lana berenganatzeko. Ez dugu beste zentzurik hartzen, ez dugu lertzen zergatik ez duen hitz egin nahi kolektiboarekin, ez dugu lertzen zergatik ez duten hitz egin nahi Katalinguneko profesionalekin, eta zergatik ez duten kolektiboarekin kontatzen proiektu berri bat egin nahi badute, proiektu hori denen artean partekatzeko eta eraikitzeko. Orduan, baia kaleratuak izan gera 3 lankide eta beste 4 lankideak ari dira momentu honetan antolatzen. Iruñean zerbitzua zentralizazioa suposatzen du Nafarroko landeremua bilutsik ustea. Hemen ematea bakarrikan suposatzen du izugarrizko atzera pauso bat. Nafarroako gobernuak ezarritako murrizketen ondorioz LGTBI+ komunitateari ematen zaion arreta zerbitzua mugatu beharko dela salatu dute 100 hiritarrek pasaden larunbatean Iruñean aurrera eraman den manifestazioan 43.000 euroko murrizketa 3 langileren kaleratzea zerbitzuaren zentralizazioa Iruñean eta proiektu berri baten falta. Horiek dira Katalingorri elkarteak salatu dituen murrizketa nagusiak. Horren inguruan sakonago hitz egiteko Amaielena Barrena, Katalinguneko sexologoa daukagu pantailaren bestaldean. Gabon. Kaixo, Gabon. Zein da Katalinguneren egungo egoera? Gaur egungo egoera ez, komentatu duzu moduan gaudela 4 langile, 7 gaudela orain, eta egia esan ez jakintasunean gaude, hori egon gara pixka bat ikusita zein den orain dugun egoera eta enkargua, eramatea 5 bulego egite ditugun zerbitzuak pertsona gutxiagoren artean, esateko nola egingo dugu, hemendik aurrera, orain egia da naiz eta guk salatzen egon, kalean egon, eta gure nahia bestelakoa izan zerbitzua ja dago bere horretan funtzionatzen. Orduan, gabiltza galdezka, eskatzeko zein den oraingo enkargua, nola egingo dugun, nola lan egingo dugun, eta bestalde ere salatzen. Orduan, esango nuke orokorrean ez jakintasunean gaudela hemen. Egunerokoan langileak ez dakigula zein den gure lana, ikusita 2022ko hitzarmena amaitu zela eta Katalingunek bere horretan momentu horretara arte zituen funtzioak ez direla orain eramango dituenak, edo ez guztiak behintzat. Orduan hor galdutak. Esan duzu, jada diru murrizketa langileen kaleratzea, nolakoa da eragina ematen duzuen zerbitzuan, zer nolako eragina du horrek? Lehenik eta behin egin behar ditugula ia gauza berak edo gutxienez dakigun arte pertsona gutxiagoren artean, eta batez ere eremu deszentralizatuetan edo landa eremuan ematen dugun zerbitzua. Azkenean lehen geunden 4 langile Nafarroa osorako nolabait bulego ezberdinak eramaten ez Tutera, Irurtzun, Tafaia, Lizarra eta Iruñako bulegoa, eta ez bakarrik Tutera edo Irurtzun baizik eta zonaldea, Herribera, Ipar-Mendebalde, Erdialdea, Lizarraldea, eta orduan orain murriztuko dugu bai atentzio presentziala eta bai profesional horrek zonaldeari eskaintzen dion denbora, lan denbora. Horrek esan nahi duena da, orain astean behin joaten baldin maginen, joango garela igual 15ean behin, eta gainera izango dugula denbora gutxiago, hori, saretzeko, esku hartzekoan, eta hori. Eta gainera, langile gutxiago egoteaz aparte, galdu diren langileak nolabait erreferenteak ziren, zonaldoietan, ez da erresa erreferentea izatea edo zer gauzan, baina LGTBI kontuetan dagoela nahiko ez jakintasuna baino ez, ikusezintasuna edo nolabaiteko orain inorez da LGTBI fobikoa, eta dago diskurtso hori, eta hori azpian dagoena azaleratzea ez da batere erresa. Orduan ere galdu da langile horrek sortutako sarea, referentzialtasuna,
eta naiz eta zerotik ez garen hasiko gaudenak, ba, bueno, pues berriro topatu behar dugu esaten kaixo, ni naiz, mesedez, konfiatu nigan, eta guazen lan egitera, ez? Elkarrekin lan egitera. Hori horrela, como bote pronto, gauza gehiago ere daude, bueno, komunikazioko perfila galdu dugu, eta hori izan da galera potente bat ere, ze azkenean, Nafar gobernuak naiz eta bere komunikazio arloa izan eta bar, hemen Katalimunetik egiten zuen lana oso garrantzitsua zen, kartelak, materialak, egiten baldin genuen lanketaren bat, berak egiten zuen kohesioa eman irudiari, diskurtsoari, eramaten zuen agenda, gauza asko egiten zituen komunikazioko kideak, eta orain momentuz gabiltza hor nahiko, hankamotz. Horren hildora ere Iruñean manifestazio bat egin zenuten, nolakoa izan zen herritarren erantzuna? Egia esan, niretzat, geratu ginen oso pozik, ze bai sareetan aurretik egindako lana, emandako babesa, eta hori hartzuna izan zen oso potentea, bai Nafarroa mailan, bai Euskal Herria mailan, eta bai Estatu Espainoleko mailan, eta alde horretatik oso pozik manifan ere agertu zen jende desente, kontutan hartuta guretzat zaila dela, LGTBI irraitatea minoritario izan da, edo nola baitza esan da, askotan igual jendeari, ez da nire movida, eta hor zegoen jendean hitza, eta orduan ere nola baita esaten jolien, zeinen ongi lortu dugu jendeak ere hau bere gain hartzea, ze azkenean aniztasun sexuala da guztion movida bat, eta anitzak izatea guztion movida bat. Orduan zentzu horretan oso pozik gaude, bai. Eta guzti hau esan da, zeintzuk izango liratezke hurrengo pausuak emango dituzuenak? Hurrengo pausuak alde batetik, gure aldetik, bai langilegoaren aldetik eta baita Katalingorren aldetik, Nafar gobernuari luzatzen diogu eskua hau berbideratzeko, eta badakigula moduak daudela, bideak daudela, eta daudela borondate politikoa horrela ez egiteko, eta atzera pauso emateko, orduan gure aldetik hori beti prest ongo garela, eta gero bestalde salatuko dugula, eta orduan, berez ez dugu zer oraindik programatuta, baina, lanean gabiltza, hau mai gaineratzeko, salatzeko, eta nolabait esatzeko hau aldatu behar dela, eta badagoela dirua gainera, aprobatuta parlamentuan 428.000 euro, eta erabakitzen ari direla 4 langile horretara zuzentzea, eta horrekin badago dirua langileak, lehen 2022 arte zegoen plantilla hori mantentzeko eta zerbitzua bere horretan mantentzeko. Orduan, hori eskatzen jarraituko dugu, noski. Tira Maia, mila esker gurekin egoteagatik, gertutik jarraituko ditugu ematen dituzuen pausuak. Mila esker. Zuei. Frantziako gobernuak amore eman du oinarrizko produktuen saski bati gehiegizko prezio bat emateko saioan. Horren ordez, banaketa talde handiarekin akordio bat egin du, haiek aukeratzen duten produktu sorta bat ahalik eta merkeena eskaintzeko. Bruno Lemari, ekonomia ministroak azaldu duenez, supermerkatuek produktu horien irabazi tartea ahal bezain beste txikituko dute, baina ez ordea laborariena eta industria ekoizleena. Produktu horiek inflazioaren aurkako hiruhilekoa esaten duen labela izango dute, Frantziako bandera batean idatzia. Eta NATOtik ateratzeko errespetuzko harremanak edukitzeko eta bizitza duinak izateko Euskal Errepublika aldarrikatu dute ehun mugimenduko kideek. Espainian eta Frantzian jarraituz gero azpimarratu dute ezinezkoa dela NATOtik ateratzea, gerraren kontrako borroka, Errepublika propioaren aldeko borroka dela adierazi nahi izan dute ekintzaren bidez.
la montaña no viene, anda hacia ella. Las metas de recabar son las estrellas. Oletan ere ez eta Zainu bizirik taldeek manifestazioa deitu dute Azpeitian hilaren 18irako. Azpimarratu dute arrazoi anitz dituztela zentral eolikoen eta energia trantsizioaren inguruan duten jarrera erakundeen aurrean azaltzeko. Aitzitik, naturalki berdeak diren guneak industrializatu nahian dabiltza. Burujabetza energetikoaren izenean, enpresa handiek etekin gozea asetzeko. Trantsizio energetikoa egin beharreko lan bihurtu da, baina ez gaude edonola egiteko prest. Eraldaketa bide honetan, inguruneak eta bertatik bizimodua ateratzen duten baserritarrek ere, beste faktore guztien pareko garrantzia izan beharko lukete. Eredu diruzale suntsitzaile honen aurrean, garbi dugu gure mendiak ordezka ezinak eta ukiezinak direla. Arrazoiak anitzak ditugu beraz, herritarrek kaleak hartu eta aniztasunetik zentral eolikoen zein trantsizio ekologikoaren inguruan dugun posizioa instituzioen aurrean azaltzeko. Horregatik, dei egin nahi diegu eskualdeko herritar guztiei martxoak 18an, arratsaldeko 7etan Azpeitian, plaza nagusitik abiatuta, mendietan zentral eolikorik ez Lemapean egingo dugun manifestaziora. Ozeanoen 30% babesteko nazioarteko itun bat adostu dute Nazio Batuen Erakundeko estatukideek. Ozeanoak babesteko aurreko hitzarmena duela 40 urte sinatu zuten. Eta kulturarloan Korterrazak Gasteizko eta Arabako Aire Zabaleko film laburren festivalak lanak aurkezteko epea ireki du, otsailaren 27tik maiatzaren 18ra. San Telmo museora joko dugu orain, izan ere jada ikusgai dago Nekane Aranbururen 80 berriak entxegu erakusketa. San Telmo museoak 80 berriak erakusketa ireki du 80. hamarkadako kolektibo artistikoen obra ezberdinek osatu da. Gaur aurkeztu dugun erakusketa hon, 80 hamarkadari buruz dijoa, ez? Eta zan momentu bat oso berezia, oso mugimendu asko zeuden, ez bakarri pertsonalki baizik eta kolektiboak, eta erakusten dena, erakusketan da, ez bakarrik arte obrak, arte lanak, baizik eta
aldamenean edo arteren bitartez ze ideiak defendatzen zuten, bai politikoak, sozialak, denetatik esan, feminismoa, ekologia, dena azaltzen zen ja momentu horretan eta gaur arte iritsi da. Esan behar da badala garai bat justu, hori duna pixkat ezaugarri bezala, ez? Eta horretik ez da erakusketa bat artista batena, baizkita da hemen inguruko gizartean gertatzen zena adiraziz, gero kolektibo batzuk inguru hortan berain artean nola relazionatzen zian, nola ite zituzten ekintza eta artelanako arte sorkuntza nola moitzezin, eta horri buruz da. Eta da, hemen gertatzen zena, baina hemen dikanpoare lan egin zutenak, ze oso potentea zalako hemen gertatzen zena, eta, hor daude lotura danak, ez? Berain artean, eta, ulertuta batizpat, harreman hori, ez? Berain arteko harremana. Ez da kolektibo bakarria desente talde, batizpat azaltze zauden Bilbon, Urazurrutiako tailerra, gero Zelai Azpizu Maian, gero hemen Donostialdan daude Trintxerpe, Gallinero, Rederia, Arteleku nola ez Bilbon da Otxamas, eta horrelakoak ez. Eta esan gaina kolektibo hauek ez zila bakarri gaina igual arte sorkuntzakin lotuta zauden jende bat o interes hori zutenak. Zinbait jende bat garai hartako movimentukoin eta hor geure batzuk nahiko gertu bileginenak zauden ez dakit nola esan ekologiko kezka batzuk, generoa o feminismo kezka batzuk, ez dakit aldibidez soldaduzkakin hemen insumizio zea bat, ez? Bazegoen baite movimentu horire, eta, holako, denez zaun lotuta, ez? Baite ziren 80. hamarkadimen nahiko gorra izen da, adibidez, Bizkaian Alto Sorno zeitz izan, eta horrekin jauntzan paroa, gero IESa, drogako indikenen naiz dela 80. hamarkada igual gorro izan zeitzezun, ez? Hori oso zera izen dugu. Eta orduan, kreatibidade aldeti baita, ez die bakarrik artelan, esan dezagun, disiplina normaletakoak, ez? Disiplina kreatiboak, eta gero da, garai bat baita teknologikoki aldaketa bada ona, ez? Batez pasatzea analogikotik digitalea, baina horrek aukera berri batzuk emat ditu, eta aukera horiek asko esperimentatzeienak. Eta hori dana jasotzea pixket. Dala, euskal kontestu artistikotik abiatuta 80. hamarkadai buruz engan lehenengotako erakusketa, ez? Kasi Europa mailan. Esan behar da baite, erakusketa hau dela, Nekane Aranburun, beak esate hau dela tesi kuratorialeo bezala, ez? Osea, da bere tesi bat, eta tesi hortan kontatzeuna plasmatzea areto baten. Eta, egia da, hemen kontestualizatuta dauden artista batzuk, baina izan zutenak hori, gero toki batzutan, presentzia bat, ez? Amsterdamen, Londresen, Berlinen, hori dana oso lotua dago, ez? Bata besteakin, Madrilen, Sevillan, Barcelonan, zauden danak konektatuta. Eta musikan, lehen musika talde baieztatuen berri eman du asteburuan EHZ festivalak. Belako, Kolinga, Afrika Biban, Ada Oda, Kristonak eta Muare izango dira Irisarrin ekainaren 30-etik uztailaren 2. Child
Eta zineman, Paul Urquijoren Irati filma arrakasta handia lortu du Euskal Herrian bere estreinaldia eta gero. Eko gazte zindateke Ibar Jaun izan. Neure burua aurkezten dut xumeki, Ibar Jaun kristiau garbia izaiteko. Nor da? Luxa, harengatik zenbaiteko oraino dituzte sigesten ele paganoak. Bada itzulo sakon bat oijanaren bihotzean, hor dukezu erantzuna. Lagun eginen dizuen hilo basoak, Iratik. Norbaitek azken atxamatu. Ez dut ipuinetan sinesten. Ahantziene izena eta ezen oiz berriz aipa. Osagai ugari dituen filma da Irati eta gehiago jakiteko pantailaren bestaldean Paul Urquijo zuzendaria daukagu. Gabon! Gabon. Bueno, lehenik eta behin, espero zenuten filmak izan duen harrera? Bueno, inoiz ez duzu espero alde batetik, ez? Baina beti daukazu esperantza jendari gustatuko zaiola. Orduan, bueno, ni publiko moduan ere zuzentzen dut, ni publikoa naizelako, beraz, bueno, espero, hori zen nire desioa eta egia esan sorpresa polita izan da harrera. Esan duzu jada behin baino gehiagotan, ezpat eta sorginkeria uztartzen dituela Irati filmak, nolakoa izan zen sormen prozesua? Bueno, luzea, lehenik eta behin, 5 urte izan direlako pelikula altxatzea, baina gero, niretzako oso zirraragarria, ez? Alde batetik erdi aroko pelikula bat egin, dena sortu, espata eta bataiak eta borrokak eta bare diseinatu, gero egoera fantastikoak eta bar sortu, orduan, nahiko ambiziosoa izan da, eta luzea eta gogorra, baina asko disfrutatu dut. Aktorei dagokionez ere neko sagardoirekin jada egin zenuen. Lan, Itziar Ituño, Edurne Azkarate ere agertzen dira, batzuk azpimarratzearen. Nola izan daiekin lan egitea? Gozada bat egia esan, hori eneko ja aspalditik ezagutzen duen, eta berari errementairen promozioan aipatu nion Irati egin nahi nuela, eta bera nahi nuela eneko aritzaren paperaren zako, argi neukan. Daneko fisikoki eraldatu egin da, indartxu jartzeko, dieta eta zalian ibi ikasten, espatarekin mugitzen eta gero aparte pertsonai horri dimentsioa eman, ez? Berak dakien moduan aktore bikaina baita. Eta gero Itziar Ituñorekin Marirentzako behar nuen emakume indartxu bat, ahots potente batekin eta gainera Itziar Mariren jarraitze zutxua da, orduan aurrera egin zuen da ikaragarri ondo. Eta gero, Edurne kastina egin zuen, eta egia esan kastinera etorri zenean izugarrizko sorpresa izan nuen, bideoan ematen genituen eskaletetan euskera zahar hori bazegoen sartuta itxatita, eta berak ekarri zuen landuta, eta hori ikusi genuen pelikularen soinua, ez? Berarengan kastinean. Eta gero aparte badokan fisizidade hori, pelikula oso fisikoa izango zen, da borrokekin, korrikan, eta mendikara, eta emakume indartsu bat behar nuen, eta hor zegoen Edurne, ez? Fisikoki oso indartsua dela, baina gero aparte magnetismo handia duena ere, ez? Eta transmisio indartsu bat pertsonaren nintzako. Esan duzu jada hizkuntzak garrantzi handia daukala. Film honetan antzinako euskara erabiltzen da eta horrek berezi egiten du, ezta? Bai, guretzako izan da, antzinako euskara baino da, antzinako euskara horren testura batzuk berreskuratu ditugu publikoa pixat gehiago barneratzeko edo murgiltzeko garai horretan, emateko testura bat. Ez dugu egin nahi izan alako
errekuperazio antropologiko bat, baizik eta narrazioarentzako ondo etortzen zitzaion testura hori lortzea era batean, ez? Baina egia da, atxiki dizkiogun elementu guzti horiek filologoekin daudela kontrastatuak eta bar, eta orduan, neko fidelak izan gara horrekin eta respetu handiz erabili dugu. Baina, pelikula guzti ulergarria da gaur egungo euskaldunetzat. Eta euskararen presentziari dagokionez zinema aretoetan euskara oso urria da gaur egun, irati izan da historian zehar, estreinaldirik honen euskaraz, nolako irakurketa egiten duzu horren inguruan? Nik uste, jendea alde batetik gogotsu dagoela euskarazko proiektuak ere kontsumitzeko, ez? Ikuste, hor badagoela mundu bat non jendeak euskaraz bizi nahi duen, eta kulturan, igual, zinemako entretenimendu arloan bizi nahi duela ere, ez, euskara hori. Eta gero bestalde, dela, genero bat, normalan ez dugula gure gizartean, ez, gure herrian, orduan, nik uste ere jendeak hartuela gogotsu, ez, euskaran bizi den jende hau, ere, olako produktuak ere euskaraz eukitzea, eta oso polita da hori. Eta amaitzeko, Paul, Errementari filma duela 6 urte gutxi gora bera estreinatu zenuen, zu bezalako zuzendari baten burua beti sortzen dago, proiektu berririk aldaukazu eskuartean? Bai, noski, banabilanean. Eta, ezin dute zera aurreratu dola detaile askorekin, baina bai izan dezaket hildo beretik noala. Hori bai. Fantastikoa eta euskal folklorean oinarritutare. Gertutik jarraituko ditugu orduan ematen dituzun pausoak. Mila esker gurekin egoteagatik. Eskerrik asko. Eta kiroletan 33. Lilatoian 6.000 emakume aritu dira lasterka asteburuan. 1980ean Donostiako koordinadora feministak 5 kilometrotako Lilatoia lasterketa antolatu zuen emakumentzat. Aldarrikapenak argiak ziren, sarien berdintasuna, emakumeak kirola kalean egitera animatzea eta beste lasterketa mistoetan parte hartzeko bultzada izatea. 33 urte igaro dira eta lasterketa sendoa eta oso ezaguna bihurtu da. Asteburuan Lilatoiaren 33. edizioa ospatu da inoizko parte hartze handienarekin. Iazko edizioan esaterako 5.000 emakume izan ziren lasterketan, aurten aldi 6.000 izan dira. Jaieguna izan da eta errebindikaziokoa ere bai. Giro zoragarriarekin eta parte hartzaileak animatuz egun eguzkitsua eta atsegina izan baitute. Martxoaren 8. atarian emakumeek berdintasunezko gizarte bat eraikitzen jarraitzeko duten gogoa erakutsi dute. Guztiek kamiseta morea jantzita lasterketa 10:30 hasi zuten. Eskubizikletako modalitatekoak atera ziren lehenengo eta jarraian korrikalariak. 5 kilometro aurretik Donostia zeharkatuz eta erdiguna morez jantziz. Aldarrikapenez betetako lasterketa da, baina badira lehiatzera doazen emakumeak ere. Aurten Nerea Egia donostiarra izan da lehena helmuga zeharkatzen, 17 minutu eta 45 segundoko denborarekin. Bigarren Maria Navaskuez izan da, eta hirugarren Itziar Ibarbia. Nola nahi ere oraingo honetan emaitzak bigarren planoan gelditzen dira, errebindikazioa eta jai giroa dira protagonista nagusiak emakumezkoen lasterketa honetan. Hain justu 1980ean Donostiako koordinadora feministak emakumentzat antolatu zuen 5 kilometrotako Lilatoia lasterketa. Orduan ere aldarrikapenak argiak ziren, sarien berdintasuna emakumeak kirola kalean egitera animatzea eta beste lasterketa mistoetan parte hartzeko bultzada izatea. 33 urte igaro dira eta lasterketa sendo eta ezaguna bihurtu da dagoeneko, emakume askorentzat kirolen lehen urratsak emateko erreferentzia bilakatu. Atletico San Sebastian elkarteak antolatu du aurtengo edizioa ere, jada 8. baina bestalde 250 lagun aritu dira lanean, voluntario gisa, dortxalak eta kamisetak banatuz eta egunean bertan lanean. Egun borobila izan zuten Donostian igandean. Eta Araban Zuiako duatloiaren 3. edizioak 600 partaide biltzea espero du. Apirilaren 1 ospatuko da Zuiako duatloia eta asteburu osoko egitaraua prestatu dute herrian.
ibilbide gogorra da, 15 kilometro korrika egiten, 70 kilometro bizikleta gainean, baina bizikleta gainean 1000 metroko desnibela gainditzen da, da gero bukatzeko bai 7 kilometrotako ibilbide bat, guztiz ezberdina lehenengo zatiko ibilbidea konparatzen baldin badugu, ez? Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Mirua taldearen egunak uzten ez didanean abestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri. Bihar arte. Sokak ez banau, estutzen da iraganak, beldurtzen gure gorputzen, gezurrekin ez eundeke itxaroten. Une hau bat besterik ez bada, orain eta hemen ez bagaude, nork emango digu geroa, gorpuzterik ez badute. Egunak uzten ez didanetan, lotuta banengo bezala, airea estu eutxi eta